Argiaren podcastak. Waterlooko gudua abak irabazi zuela uste baduzu, Akenaton Pokemon bat dela pentsatzen baduzu, eta Txirrita Mirriren lagun bat, orduan, oroimen histerikoa podcasta entzun behar duzu. Asteartero argia.eusen. Menda Bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri Menda Bikoitzaren 19. podcast honetara. Gaurkoan ere hemen gaituzue mikrofono aurrean. Hainbat gai eskuartean ditugula, hizketan ari zaizuen hau Garbiñelarrea eta Enereitz Arzalluz. Kaixo Garbine eta kaixo entzule guztiei ere. Bueno, gaurkoan prentxan irakurtzen ditugun hainbat gauza okerri buruz hizketan hasiko gara. Okerrak diot, ez direlako erabat zuzenak izaten, eta, hainbatek galdetzen diatelako, hau irakurri dut eta hau hola alda, ez? Eta, askotan pentsatzen dinat, landaren inguruan divulgazioa itea ondo, baina ondo egin divulgazio hori edo gauzak garatu behar den bezala, ez? Informazio partziala ematea, ez baitun divulgazioa. Orduan, gaur El Correon irakurri genuen albiste bati buruz hitzein behar dinat, albiste hori zuzenduz bezala. Gero mendaroa aukeratu dinagu gaurko sendabelarra eta gomendioa edo proposamena ere berarekin egingo dinagu. Oregano hau espaitun bat ere ezaguna. Oreganoak asko dauzkagu Euskal Herrian, oregano mota ezberdinak, basatiak, baina oregano hau, oreganun majorana, mendaroa, landatu egiten dinagu. Eta badizkin hainbat onura, niretzat azpimarra egitean merezi din, eta urte sasoi hontan laster gure artean izango dizkinagu, ez? Medizinalak edo aromatikoa deitzen zaien landareak landare mintegietan, eta espero dinat haien artean mendaroa aurkitzea, eta hemen entzulea animatuko dinat mendaroa landatzera eta gero erabiltzera ere. Saio honetan askotan beti ez esateagatik hitz egiten dinagu sendabelar bakoitzaren aldeon eta txarrez, hau da izan ditzaken albokalte, ze kasutan erabili, ze kasutan ez, behin eta berriz dion ez dagoela magia egingo duenik, ez dagoela denentzat ona denik, toxizitateaz ere hitz egin izan dinagu, baina karo, hori dena nola kontatzen duen kontua, ez da? Nola kontatzen den. Ikusten baldin badun albiste batean, ez? Kontuz, eriotza eragin dezake. Edo kontuz landare hau hilgarria da, eta baino hilgarria da norentzat zenbat hartuta. Hori, beldurra eragiteko asmoarekin. Dudigabe, beldurretik eta sensazionalismotik ere ez gutxi. Orduan, izenburua dun aloe vera, tearen zuaitza, eta beste hainbat landare eta hori komatxo artean jartzen din, oso txarrak izan daitezkela, ez? Orduan, ona eta txarraren arteko dikotomia hori gurea dena, bide batez esan da, landaren artean, ez dinagu, uren artean klasifikazio hori ikusten. Gauza duen hemen zientzilari batek Rosa Porcelek idatzi duela liburu bat, Destino argitaletxekoa, Las plantas que nos ayudan. Eta nik konpartitzen dinat berak esaten duenaren zati bat, baina hemen kazetariak egiten duena ez duen bat lantxukuna. Eta hori esan egin behar din. Bestela, hau irakurtzen duena, geldituko duen erdia asaldatuta, eta erdia okerrak diren gauzak sinistuta. Bai ez, hor berak zerrendatzen dizkin edo hitz egiten din sendabelar batzuei buruz, ematen dizkin alako, airera botatzen dizkin alako baieztapen batzuk, baina gero ez din sakontzen
aloe berarena aipatuko dinagu gero. Bai, ez din sakontzen, berak usteinat divulgatzaile zientifikoa izanik, seguru aski liburua ez dinat irakurri, eta hori lehendabizi esan berra zaukanat, ez jakinean ari naun, nik liburua ez dinat eskuartean hartu, albistea duen eskuartean daukadana. Hori gu albisteagatik ari Bai, gaitun. gu albisteagatik ari gaitun, da ez liburuagatik, Orduan, albisteak duen trataerai erreparatuta, etzaien iruditzen hau batera divulgazio ona iteko danik. Hau neri liburu bat eginda, hau idatziko leo kasetariak, ni asarretu egingo ninduken, kastari horrekin. Lehen sendabelarra, aipatzen duena gainera, morbosidadetik azten dunez, belladona. Hori ja izenarekin bakarrik, ja, ui. Bueno, bai, belladona, ez? Bai. Ez gauzadun, belladonari buruz zertarako itzen behar da, belladona nun dago. Hau da hemen, bai, aurkitzea dago baino, landare oso pozointxu badun. Eta ikaragarri pozointxu den landare batekin beldurra sartzen hasten gaitun, hau da, ez alda las plantas que nos ayudan izenburua. Osea, lagunduko diguten landaretaz hitzeiten din liburuak, edo hori duen asmoa, eta landare hau aukeratzen dinagu 19. mendean, eta baita, bueno, batez ere errenazimenduan erabilizela, ondo, niri itzaian gaizki iruditzen historia lanketa bat egitea, baina ez zaian balido, justu pozeinagatik bakarrik erabili izan den landare bati buruz hitz egitea. Hau irakurriko duenak, etzion tresna bat ematen, etzion baliabiderik ematen, eta sortarazten dion bakarra beldurra dun. Orduan, ez zaian bat ere egokia iruditzen, eta honek ze leku hartzen duen, ez? Gaur egunean, atropa belladona landaretik ateratzen duen nahi justu atropina, eta hau oftalmologian erabiltzen duen, begietarako, begia pupilak dilatatzeko. Eta izan unan sasoi bat, begietako pupilak dilatatuta izatea edertasun seinaletzat hartzen zena. Bueno, hoixe dun, ez? Besterik gabe, baina ez du landarea edertasuna sortzen duena. Hain justu ansiedadea eta panikoa eragin ditzake. Zeberak ibiltzen dizkin, pozoia eta edergarria, edo edertasuna sortzeko gaitasuna duen sendabelarra dela. Bueno, ire nervio sistema hiperexitatuta ze edertasun maila lortuko dun. Dunan, ez? Ez den bat ere koherentea ez egilearen asmoarekin, ez izenburuakin, eta gero sensazionalismoa besterik ez dun, eta lau datu gaizki lotutako planteamendu bat egiten din. Gero nolabait konpondu egin nahi duena, eta azenarioa hitz egiten din. Baina azenarioa ez duen sendabelar bat, eta etzakina liburuan sartzen duen, baina justu begietarako erabilera hori aipatzen din, eta gero hemen esaten zigun azenarioa ez da beti laranja izan. Ja, ondo, Bagenekin, batzuk, igual entzule guztiak ez egiten, azenario kolore askotakoak daudela, ez? Begiei ikusmenei laguntzen diela. Hori egia dun, nik beti entzun izan. Baina jana azenarioa ikusmena hobetzen du. Egia dun, baina azenarioa bezalaxe kalabazak. Hau da, laranja kolore. Laranja direnek. Hoi da. Baina, bi elementu hartu behar ditun kontuan. Eta bi elementu hau jakinezean, etziagon begientzat onurarik. Gure begien parte batek retinak A-vitamina asko eskatzen din. Baina begiak bezalaxe, gure emakumeon kasuan, umetokiak, uteroak A-vitamina eskatzen din. Asko, hilekoaren bigarren zikloan progesterona sortzeko adibidez, ez? Bueno, A-vitamina, vitamina multzo ezberdina behar dizkin gorputzak, dun liposolublea. Lipos dun koipea. Orduan, azenarioa koiperik gabe janda ez ziagon A-vitaminarik. Azenarioak din betakarotenoa. Kolore laranja ematen dion elementu hau. Kalabazak bezalaxe, albertxikuek, bai. Baina, hori gorputzak betakaroten hori gibelera iristen denean, A-vitamina gibelean pilatu indezake gibelak, Hau, fenomeno bitxia duen. Baina, konbertsio bat egin behar din. Konbertsio hori egiteko, koipea behar din. Orduan, koipea izatea zegoen, oliba olioa, fruitu lehor batzuk, aguakatia, animali jatoreko koipe guztiak. Horren faltan, betakarotenoa gibelean arazo bihurtzen duen askotan. Ta hau ikusi dinagu, oindala ez asko, modan ipini duen likuatuak edatea, ez? Azenario, likuatua, egunean litro erdi, olako astakeriak, Eta gaina apioakin, eta, apioak ere A-vitamina asko din, baina koiperik ez. Orduan, jende horrek, garatu din ikterizia moduko bat, kolore laranja, azalean hasi zaien, bai, eta gibeleko gaitzak, azenarioa kantidade ikaragarrioetan jateagatik. Orduan, bat azenario gehiegi, baina bestetiko koipe falta. Orduan,
nik azenario gordina egosia ez den askorik inporta horrek, baino koipez lagundua. Kalabaza pure egiten danean koipe gutxi baldin badin, horretzeon abitamina askorik. Estin xurgatuko gorputzak. Estin xurgatuko gorputzak, beti dagolako betakaroteno asko, koipearen zai, koipe faltan. Olioa botatze, olio dexente edo dexente. Claro, olio dexente. Baino, Ani gabe egiten niña. Ba, gaizki. Oso gaizki. Koipea bukaeran bota, askok adornua egiten ziene, gero hola, espiraltxo bat, olioz, edo olio gazta. gordina. Oiden, edo gazta asko, Eta bestela frantsesek egite dutena, gurinakin, favorez. Gurinakin preparatu, patata pure asko egiteiten gurinakin. Bueno, gurina erabili alakoetan, ez? Eta gero, azenarioa gordina, ensaladan jaten denean, abokate ipini, baino ez xurkeriaz, ipini abokate erdi bat, Edo postrean gazta jan, otordu berean, koipea jateak laguntzen din, ez din zertan horren platerean bertan, batera zertan egon. Koipea kentzeko obsesio honekin, ez? Bueno, gaizki, gaitun leku guztietatik koipea kentzen badun, geldituko aiz gorputzean A vitaminari gabe, begitatik gaixo, baina umetogitik ere bai, antzutzeko prozesuk egotea zeagon, D vitamina gabe, hau da, ezurrak eta inmune sistema beste gauza askoren artean ondatuta, D vitamina ez talako xurgatzen koiperi gabe, eta koipea dagoen lekuetan bakarri dagoelako, eta E vitamina, ire azalaren osasunare begiratu nahi badion, koipea hoien faltan, etzeagon osasunik. Orduan, koipea demonizatu nahi bada osondo, baina gero ez pretenditu vitamina hauek edukitzerik. Eta vitamina hauen faltan, pertsonak nire iritziz desnutrizioa zeukan. Orduan, kazetariak, hori, azpimarratu inberdin. Bueno, guk honekin egingo genean beste 3 bat saio egingo beste 3 bat saio, baina gaia oso interesgarria. Ez ditun sendabelarrak, hau ez du nere gaia berez, baina askotan gertatu izan zitzaidanan ikustea konsultan, ez? Eta desnutrizioa nahita esaten dinat, gauza bat jatea duen da beste bat elikatzea. Eta elikadura gabeziak, ohikoak izan ditu, ez? Bueno, hemen segin nahi dinat, albiste honen trataera eskasarekin, aipatzen din landareak ere gaixotu egiten direla gure moduan, hori ondo, guk irudikatzen dinagulako natura gauza idiliko bat bezala, eta gaixotasuna gu ditugula, eta sendabelarrak gure salbatzaileak diala, ez? Eta nik hau puskatzea, paradigma hau puskatzea ondo ikusten dinat, justu, begira, zenbat izurrite dauden, azken urteetan, pinuetan, intxaurrondoetan, sendabelarrak ere malbak adibidez askotan erdoila izaten din, arazo asko zeuzkanagu, landareek ere bai, ez? Baina, klaro, hortik esatea, estula adibidez, estula, katarroa, ez? Anix, izar erako anixak, sendatuko digula, salto hundigila ematea dun. Izar erako anixetik atera unan bere garaian botika bat, Tamiflu izenekoa. Hegazti gripearen tratamendua eiteko asmatu unan botika hori. Eta abia puntua izarrerako anixa unan. Baina, klaro, infusion hartzen baldin badun, ez din eragin hori. Eta hau dun, zuzenean, ja desegokia. Eta gero, berak aipatzen din, nahasteko te berdea, menta eta luixabelarra, eta horrek, lagundu egingo duela, ez? Estula hobetzen, katarroa, eta gero, azukrea, odolean azukrea geisten, odolean azukrea geisteko ere olibo gostoak eta azafraia aipatze dizkin, niri disparate handi bat iruditzen zaian. Odoleko gluzemiak hobetzeko landareak izugarri ez eraginkorrak ditun, ez onak. Elikadura duen funtsezkoa eta mugimendua, bizi estiloa. Orduan, baten bati itxaropena sortaraztea esan ez zure glusemia arazoak, are gehiago diabetesa, sendau edo lagundu dezakezu, olibo ostoa, azafrana, te berdea menda, luixabelarrakin, hori adarra jotzea duen. Eta lasai asko idazten din hori. Eta aloe berarekin zer? Aloe vera aipatzen din, aloe vera moda bat izan unan, eta aloe vera beira gogoratzen gaitun, ez? Denean, zegoenan. Kremak, bai. Suplementuak, jogur bat ere baunan, marka ez zinat esango, Euskal Herriko marka batek asmau zeinan jogur hori. Nik erinan probatu, baina hori ez unan txarra unan. Beira, 15 edo hartu irina zitxakanan, beira ion zertzan hori. Aloe beragatik zikatrizatzaile bezala, pagotxa, ez, azaleko egoera edo kondizio guztiak tratatzeko gaizela esan izan nunan, ez den ala, ez dun alako zikatrizatzaile eraginkorra, batzez ere zauria hondietan,
Eta gero, ez din eguzki babesle lanik egiten, dau asko kusten dinate baietz. Orduan, azala erre izan dinate udan, mantentutelako aloe vera. Aloe vera dun lehorgarri bat, azal lehorgarri bat. Ik pentsazan leku tropikaletan jaiutzen dela. Eta leku tropikaletan dauzkan beroa eta ezetasuna handia, sargoria. Orduan, hor egokia dun, azala lehortzea, ondo. Eta azala eguzkiaren gandik babesteko ez, baina nik gehiago erabiltzen ninan erre edo gorritu puntu bat baldin badun, hor aloe bera ematea. Freskagarri, freskagarri bezala, eta ostendulako, baina izpi ultramoreetatik babesten duela eta eguzki babesle lana indezakeela, hori sustatu duen, informazio hori erabat okerra dena. Aftersuneran ondorenean posible dun, baina jakintzan azala lehortu ingo dula, lehorgarria dela. Orduan, ondo, baina ez duen guztiontzat, azalko ipetsua duenantzat, baina hortik kanpora gauza askorik ez, Eta, berak moda hau aipatzen din, baina, nik esango niken gaur egun beste zenbait gauza jartzen zaizkigula modan, da moda horiek iragankorrak diela. Eta hau badala, hemen kapitalismo kritikatzen dinagu, baina jakin, marketing berde bat ere badagoela, eta tartean, sustatu ingo diela, hainbat gauza, ez dielak ez denontzat, eta kaso ez onenak ere. Eta horra aipatzen din, tearen zuaitza, eta hemen laburra saldu nahi dinat, urrengo batean, pentsatu dinat tarte bat ematea honi, berak aipatzen din, tearen zuaitza toksikoa dela, umeentzat, maskotentzat, peligrosoa, arriskutsua dela bere toksizidadeagatik. Zorriak hiltzeko, eta erabilizan duen, baina, olio esentzialen gaia du nau. Eta olio esentzialen gaia urrengo batean luze zabal landu nahi dinat, tearen zuaitza jatorrian Australian, hasi unan ekoizten, eta nik urtero ez, baina 2 urtez behin edo ekartzen zian handik tearen zuaitzan ontzitxo fraskotxo bat, olio esentziala, eta kristalean markatua ekartzen dine, brailez ere, poison, pozoina, eta benetakoa dun. Guk hemen aurkitzen duguna, ia dana adulteratutakoa dun. Orduan, itzengo dinagu gai horietaz, baina nahiko niken zerbait dola toksikoa eta arriskutsua eta terminologia erabiltzen denean esatea zergatik. Hori dun hemen falta dena, ez da nire ustez divulgazio txarra egitea hori dun, zergatiak ez azaltzea. Eta gero, bukaera ona ematen zion edo erdi ona, guk hemen podcastean aipatu geninan Santio Belarra edo Hiperikoa, Hipericum perforatum, eta esan geninan, zelandare derra den, iluntasuna eta depresio harinak daudenean, baina, klaro, bere kontrakotasunak eta beste hainbat botikekin dituen interakzioak zerrenda oso luzea unan, eta hartu baina ondo jakinda, posologia egokian, guk esan genunaren oso antzeko zerbait ekartzen din. Orduan hau niretzat badun adibide bat, zerbait ondo egin nahi denean gai duen egiteko kastaria. Fijatze baldin maiz, amaieran ondo garatzen din. Baina, makil goixoa edo regalizarekin beste, ohar bat egiten zigun, guk aurretik ezagutzen genuna, ez? Makil goixoak edo regalizak tensioa igo egiten duela, eta infusio askotan nasketatan da aurkitzen dinagu, iretan ire moduan tensio baxukoa garen ontzat ondo. Ondo, baina bestela. Baina bestela argibile behar duen. Baina ezin din esan, izan ditzakela ondorio letalak, eta ondorio latzak, peligroso, garriskutsuak. Hilgarria hitza. Hilgarria hitza, erabiltzen din. Agertzen den artikuluan, eta... Claro, hilgarria gauza asko, ez? Muturrera eraman da. Gidatzea du, oso hilgarria. Hori dun. Jende asko oean hiltzen duen, ez? Oea ere hilgarria alda. Orduan, netzat harinkeria zidatzetako artikulu bat, naiz badakien ondo idazten ere nahi duenean. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen. Eta gaur sendabelarraren atalean beste espezia bat, askok eta askok egunerokoan ziur sukaldean erabiltzen dutela, agian jakin ere egin gabe, ze onura dituen, ze sendabelar propietate, oreganoa hitz egingo dinagu, baina oregano
mota konkretu batez, Bai. ezta? Oreganoak dizkinagu bat baino gehiago. Oreganoa euskeraz odolki belarrara esan izan zaion, odolkietan ipintzen delako, eta hemen mendian dizkinagu oregano bat baino gehiago, Nik 3 behintzat aixe ezagutzen dizkinat, eta 3 baditun erabiltzeko modukoak naizta batek dun erabilera handiagoa, eta merezi duena nire ustez. Orduan, nik oreganoa landatzeari zentzua hondirik etzionat ikusten. Hau da, nundan mendira joateko ezintasuna daukanan, netzat udara partean oso errex aurkitzen duen, eta leku aixe biltzeko edo leku garbietan ere aurkitzen duen. Ez nik landatuko. Gaina esan ohi dinat hemen askotan ikastaroetan da gaztelerazko esaera hori, no todo el monte es oregano, barkatu, baina hori Espainian da. Euskal Herrian todo el monte es oregano. Nik parejak ezautzu izkinat, metroak eta metroak joan, eta dena dun oreganoa loretan. Pozgarria den gauza bat, erleak elikatzen dituelako, eta hori beti duen ona. Baina gaurko hontan aukeratu nahi dinat oregano mota bat, Origanum majorana, mendaroa. Hau ez du aurkitzen mendian, eta hau landatuta hainbat lekutan ikusten dinan nik, eta nahiko niken sustatu pixka bat edo asko. Ikusten dudalako, badagoelako alako ez ezagutza bat, eta askok oreganoa landatzen dutela, eta iruditzen zaian ez duela merezi oreganoa landatzeak, basatia oso ederra dalako eta errex bildu dezakegulako, baina aldiz mendaroak baditulako bestelako lan batzuk, egin ditzakela, beste gaitasun batzuk oreganoak ez dituenak. Aroma aldetik duen oso ederra, hau sasoi hontan aipatzen dinat, landare mintegietan agertzen hasten dianean, aromatikoak deitzen dienak eurek, medizinalak, antartean egonda dila landare hau. Bai ostoak txortenan erabiltzen duen, da loretan lore txiki txuri bat din, aroma oso goixoa duena, guztia erabili aldinago. Nik urtean iritsi naun 2 eta 3 aldiz moztera, lorontzian edukita, eta gero hori lehortuta erabiltzen dinat. Orduan, esentzia aromatiko asko zeukan, esentzia aromatiko indartsuak dizkin. Aromak ditun nahasketa bat oreganoa, erromeroa eta limoiaren antzekoak. Orduan, zaporo ez dun inola mingotxa eta asko harritu egiten ditun mentolaren antzeko terpenoak edo osagaiak badizkin. Orduan, zapor ez dun oso goxoa, oso atsegina. Hau Italian adibidez arruntadun pizzetan ipintzea. Bai. Digestibo oso ona dun. Orduan, gauza astuna jaten dizkinagunean, pizza baten irudika zan, ez? Osea, gauza asko, nasketa hundiak, ez? Nasketa hundiak eta jatorri oso ezberdineko elikagaia dauzkagunean, olako digestiboak infusiotan zeuden erabiltzea, noski, baina plater horri berari ipintzea baita ere, ez? Orduan, ikusten dinagu digestibo ona dela. Gero, hilekoa atzeratzen zaigunean, emakumeontzat oso interesgarria duen oregano hartzea, sorrarazi egiten duelako, baina fluxua garbitzeko ere balio din. Orduan, ikusten dinagu pelbiseko gaixotasun inflamatorioetan antura hori tratatzeko oso interesgarria dela. Orduan, ondo eza, tensioa, sortze dutenez egoera hauek, hori tratatzeko niretzat interesgarria duen. Gero, nerviosistema handin lan bat egitekoa, eta hori duen ansiedadea, urduritasuna, olako arazoak ditugunean, horiek hobetzeko gai duen. Orduan, urdaileko mina edo uzkurdurak ibildin baduzkan, jatorriz urduritasuna daukan alako, hortarako oso ona duen. Nerviosistemari ere lan eginaraziko diolako, baretze aldera. Orduan, askorentzat badun afalondorenean hartzeko zerbait, ez otordu astuna egin dutelako, baizik nerviosistemari laguntzeko, ez? Gero, nola arnasbideak hobetzen dituen ikusten dinagu askotan, nahastu egiten dugula arnasbideetako egokia dien beste landare batzukin. Eta hortarako ere ikusten dinata proposa dela. Eta gero, gaurko gomendioa aipatzerakoan, hor landuko dinat gehiamat kanpo erabilera. Oreganoari etzigun ikusten, kanpo erabilera handirik, baina mendaroak kanpo erabilera handiak zeuzkan. Orduan, nik zertako erabiliko niken,
liseriketa egokiak egiteko, kamamila hartuta penatzen, etzion egon beharrik, ze txarra da kamamila, etxazu hartu. Hartu oreganoa. Hartu mendaroa. mendaroa, bai. Eta mendaro hau atsegina da, eta lan hori xeingo dizu. Eta gero, hilekoan bueltan baldin badago askotan gauza askoren batuketa bat, Urduritasuna, ansiedadea, liseriketa txarra, eta gaina hilekoa atzeratzen. Orduan, nik zalantzarik ez zeukanat oreganoa badela oso aproposa une horretarako. Badizkin albo ondorio batzuk, esan beharratzeagon testosteronaren sintesia gutxitzen duela. Orduan, odoleko testosterona mailak jeisteko gaidun. Hau gizonezkoetan kontuan izatekoa dun, konsumo txikiagoa ingoniken, baina emakumeok ere badinagu testosterona maila bat, eta hain justu testosterona maila altuak dauzkagunean, emakumeok, hortarako aproposa dun. Askorentzat, gastritisarekin, eta ikusten duen, iten zaiela oso trinkoa, eta nikolakoetan nahastu egingo niken urdailerako malbarekin, bestelako mutzilago dituen landare batekin. Gero, ordunaldian dedoskitzaroan ez du gomendatzen, badituen hainbat terpenoen eraginagatik ez duen hartu behar, eta odoljarioetan ere, odoljarioak izan ezkero, ez duen gomendatzen hori hartzerik. Orduan, nik etzionat bestelako kontrakotasunik ezagutzen, eta gaurko gomendioan nik sakondu ingo diginat landaroen inguruan, baino kanpo erabileran. Aurreratu dunez, mendaroarekin segiko dinagu, kanpo erabilerarako, hiru aukera. Hiru gomendio. Eta hiru aukera urrenkera batean egitekoak hirurak. Oso nabarmen nahi duen gelditzen gustatu bite zaidala, eta famatu egin nahi dudala, ezta? Bere aldearik naun, nabarmen. Lehendabez zingo niken oleato bat. Guzkitan, Maria bainuan ere bazeagon egitea. Oleato badun, olio batean landare bat beratzea. Maria bainuan egiten dinagut, ez zuzenean, eta eguzkitan jartzen dugunean, ez oso fresko, baizik, nik fresko lehor arteko ximel puntu batean jartzen dinat. Gustatzaian ekilore oliotan egitea, ekilore olioaren pH-a badun gure azalaren nahiko antzekoa, eta olio egokia du landare honen printzipio aktiboak ondo hartzen dituena. Nahi izatera hilenarekin nahastea ziago, baina ni ez nahasketak egitean oso aldekoa oleatuak egiterakoan. Ez baitun berdin mazeratzen o berdin beratzen. Landare hau zertako dununa, masajerako. Giarrei egiten zien on, eta ikusten dinagu, sistema linfatikoari laguntzen diola. Eta gu, beti esaten dinagu, antzi handi bat baldin badago, ahaztutako sistema bat gorputzen hori linfatikoa dela. Eta nervio sistemari askoz garrantzi gehiago, eta ematen duen gehiago narritatzen dugula, eta kezkatzen gaitxin gehiago, baina sistema linfatiko sendo eta indartsu bat duenak, zeukan vitalidadea, hainbat toksina oso ondo kentzeko gaitasuna, odolaren depurazioa baitare egokia, eta immune sistemaren funtzionamendu oso on bat. Orduan, azpimarren behar dinagu sistema linfatikoa zaintzeko, garbitzeko oso landare espezifikoak bazeuzkanagu gutxi ditun, txikori belarradun bat, beste bat hau dun. Orduan, edanda ingoliken lan hori, baina masajerako oso atsegina dun, nik oleatoa askotan egiten dinat filtratu, eta 1 mililitrori 10 tanta ipini olio esentziala mendaroarenak. Orduan, usai oso ona din, usai txarrak eta hainbat usai txarrak eragite dituzten bakteria kentzeko gaidun, eta oso masaje atsegina egiten dun. Gero, honekin krema bat egin nahi duenak dudari gabe. Egin dezala, oleato horrekin, olio esentzial horrekin, apenas ur destilatu epinita, hidratatzaile bat gorputzerako. Eta ari dun, egunero eman ezkero, sistema linfatikoari on egiten. Osea, prozesu beraren 3 puntutan, ez? 3 Noiz puntutan. gelditu erabaki eta horren arabera produktu ezberdin bat lortuko du. Eta gero, egin nahi baldin badun, beste hainbatekin nahaztu, guk ikusi eginago diez, limoiaren olio esentzialakin nahaztuta ondo egiten du lana, eraginkorragoa dela, niretzal, sistema linfatikoko gaitzak daudenean, linfedemak eta daudenean, tratamendu bak egitea hor merezi dinez, gauza sakonagoak egitea. Eta azken puntu gisa, ukendu egitea. 1 mililitro baldin bat zeuzkanagu, hori gogortzea besterik ez du, ukendu egitea. Hirugarren urratsa, hirugarren. Eta nik ukenduetan, pixka bat gehiago, akaso 1 mililitrori 20 tanta olio esentziala ipiniko zionat, eta
100% mendaroa bakarrik duen ukendu bat egin, ez? Eta bueno, ikusten dinat, badela azalaren anturak ondo tratatzen dituena, niri asko gustatzen zaien usai goxoagatik. Eta atsegina delako emateko eta ikusten dulako azalean ze onura egiten duen, ez? Antioxidatzailea du, orduan, niretzat baden kosmetikan sarri eta erretxa erabildezakegu landare bat, eta kaso harritu ingo gaituena, beste landare askorekin ez dinagulako egiten sistema linfatikoaren zainketa hori. Mendaroaren aldeko podcast hau eta gero, kanpaina egin duen, Garbiñe? Bai, kanpaina egin dinat. Gero sendabelarri egiten aliburuan desodorante lehorra egin inan honekin. Mendaroarekin? Bai, egin inan lehortu eta talkoaren ordezko produktu bat proposatu, erdia bustin zurian hautsa eta erdia mendaro lehorrarekin, ez? Eta askok egin dinat, hau bazakinat, feedbacka iristen zaidalako, eta usai hoiek oso ongi, bai besapekoak, oinetakoak, desodorante bihurtu dena, ez? Eta, zergatik ez egin, kosmetika eredu bat, nik ukendua egitea zeukanat, krema bat egitea zeukanat, eta desodorante egitea zeukanat, linea oso bat mendaroa baliatuz. Orduan, ipini pare bat landare, eta zergatik ez, sormenari leku eman, eta ikusi, lehendabizi infusio hartu, abira gustatzen zait, hone egiten dit, kanpo erabileran, edatu egingo dut, ez? Oso ondo, honekin, nire betiko kanpainari ekingo zionat, gogoratu bi astelenean behin entzungo duzuela Mendabikoitza podcasta argia.eus eta bizibaratzea.eus atarietan, eta guri zerbait esan nahi badiguzue, Mendabikoitza abildua argia.eus elbidera idatzi dezakezuela, eta go hemen bi astera itzuliko gara. Oso ondo, eskerrik asko, Garbiñe, ondo izan. Argiaren podcasta. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.